Kaixo, arkitekturaz eta egituren ingeniaritzaz hitz egingo dugu gaur, eta ikasiko dugu gizakia ez dela egitura konplexuak egiten dituen animalia bakarra. 400 milioi urteko evoluzioaren emaitza dira amaraunak edo armi-armen sareak. Harrigarriak bai erabilitzen dituzten biomaterialengatik eta baita sareen forma edo diseinuengatik ere. Diseinu hauek arkitekto edo egitura ingeniari askoren inbidia izango lirateke. Jarraian armi-arma sareak hain bereziak zergatik diren erakutsiko dizuegu. Con el rocío se pegan menos. Gizakia ez da atzera gelditzen eraikin harrigarriak egiteko garaian. Horietan ere oso kontuan izan behar dira diseinuaren pisua, oreka eta tentsioak. Egiturak zutik iraun dezan batez ere. Eraikinaren gailurrean haizearen bultzadari aurre egiten lagunduko duen sistema bat ezartzea. Esate baterako zama handi bat. 2 hankako eta 8 hankako arkitektoak gaur Teknopolisen. Az gaitezen! Etxeko balkoian, baserriko ganbaran edo kotxeko kanpoko ispiluan amaraun bat ikusten dugunean, apurtu, kendu, garbitu egiten dugu bi aldiz pentsatu gabe. Baina armi-armaren lekuan jarriko bagina, eman dion lanaz eta erabilitako teknikaz eta ingeniaritzaz jabetuko ginateke, eta agian errespetu gehiagoz tratatuko genuke. Imaginatu amaraun txiki bat aurkitu ordez, kilometro bateko luzera duen amaraun erraldoi bat topatzen duzula. Australiako irudiak dira hauek eta euriteen ondoren gertatzen den fenomeno bat da. Armi-armak lurretik metro batzuk igotzen dira babes bila, eta amaraun erraldoiak sortzen dituzte. Armi-arma espezie batzuek 110 milioi urte daramatzate beren amaraunei forma geometriko ezin hobeak ehuntzen. Fosil hau horren adierazgarria da, garai hartakoa baita. Munduko amaraunik zaharrena da eta Teruelgo Eskutxar herriko indusketa batzuetan aurkitu dute. Armi-arma sare fosilizatuan harrapatutako intsektu txikiak ere ikus daitezke. Eta beste amaraun hauek ezoiko formak dituzte ezta? 1995ean NASAk kaleratutako ikerketa batekoak dira. Amaraunen patroiak erabili zituzten hainbat substantzien toxikotasuna zehazteko. Ezkerrekoa amaraun arrunta da eta eskuinekoa LSD-aren efektupean ehundutakoa. Kafeinarekin, marihuanarekin, lo egiteko pilulekin edota anfetaminekin ere egin zuten. Baina sarea ez dute armi-armek soilik egiten, onikoforoek ere egiten dute, baita gizaki batzuek ere. Arantzadiko entomologo talde batekin ibilaldi bat egiteko geratu gara gaur. Araknidoen munduan barneratuko gara eta haien egituren sekretuak hurbiletik ezagutuko ditugu. Hemen dugu bat, amaraun bat inbutu formarekin, gelenidoen familiakoa. Amaraun hauek azalera zabala dute eta inbutu batean amaitzen dira. Abia bat da armi-armarentzat eta antxe geratzen da ezkutuan. Amaraun pila bat dago hemen inguruan, ezta? Bai. Bueno, hainbat mota ikusten ditugu hemen, banan joango naiz. Ikasgaiarekin hasiko gara, Albertorekin hasiko gara. Begira, amaraun hau ez da ia bat ere likatxua. Hemen zomorro bat erortzen denean, hariek egiten duten gauza bakarra oztopatzea da. Alegia, zu batean hemen ibiltzetik erabat korapilatxua dagoen zonalde batera pasatzea bezala da. Landarez beteta dagoen leku batera pasako bazina bezala. Orduan, ibiltzea kostatuko zaizu, baina armi-armari ez. Eta nola daki armi-armak zomorro bat erori zaion? Vibrazio bidez. Hanketan nerbio bukaera eta sentsore asko dituzte eta horiekin vibrazioak bikain detektatzen dituzte. Begira, hemen dago. Hemen ditugu linifido familiakoenak.
hamaka itxura dutenak. Hemen kontrahormak ditu gorantz eta gero xafla bat du. Hemen beste kontrahorma batzuk, hauek beherantz. Sistema honekin egan datorren edozein animalia goiko kontrahorma jotakoan xaflara erortzen da. Xafla bera itsaskorra da eta armiarmak bertan harrapatzen du. Itxatxi egiten da. Paseoak itxura ona du. Egitura bat baino gehiago aurkitu ditugu oso metro karratu gutxian. Armi-armazetaz eginak daude. Proteinaz osatutako materiala da, eta armi-arma espezie guztiek sortzen dute. Zetak eta egiturek hainbat funtzio dituzte, eta gaur batzuk ikusiko ditugu. Gure ibilaldiarekin jarraituko dugu. Hemendik? Bai, hemendik. Beno, eta azkenean ikusiko dugu zertarako daramagun hau guztia, ezta? Bai, hau orbeletako armiarma dentsitatea neurtzeko da. Eta nola egiten da? Ea, 50 bider 50 zentimetroko marko bat dugu. Lagindu nahi dugun orbelaren eremuan jarriko dugu. Hemen sartuko dugu baean eta laginak hartuko ditugu. Y la vamos a muestrear. Sí. Laginketa teknika zuzen egiteko beti modu berean egin behar da. Mugimendu hori 50 aldiz errepikatu behar dute. Eta nola harrapatuko ditugu zumorroak? Batzutan korrik ateratzen dira. Hori zer da? Eskuko xurgagailu bat. Aiba! Begira, hemen armiarma txiki bat. Ikusten duzue armiarma txikiak daudela? Kontuz, iesi doazela. Eremu horren laginketa egin ondoren armi-armak beren habitatean utziko ditugu. Horrelako teknikei esker, gaur egun 50.000 armi-arma espezie inguru daude katalogatuta mundu osoan. Espezie gehien erregistratuta dituen 5. organismoa da. Aurrera egingo dugu. Metro gutxira, beak beste armi-arma bat harrapatu du. Aurkezpenak egingo ditugu. Nola du izena? Beno, hemen lorategiko armi-arma tipikoa dugu. Ziurrenik armi-arma bat marrazteko eskatzen badizut, honelakoxea egingo didazu. Amaraunak kiribilean egiten ditu, eta armi-arma erdialdean geratzen da, Halloweeneko enerara. Orain bere azpiko aldea ikusiko dugu, normalean ikusten ez duguna. Sabelaldea begiratzen badiogu, gurutze txuri txiki bat izaten du, horrela identifikatzen da. Ea ongi harrapatzen dudan, zaila dagota. Hor dago, begira, piramide txiki antzeko batzuk ditu, 6 izaten dituzte, 4 handi eta hauen atzean beste 2 txiki. Hortik ateratzen da zeta. Adibidez, armi-armak zomorroren bate izatzen duenean ikusten da nola bat-batean zeta pila bat ateratzen duen hemendik. Eta gero, hankekin lagunduta bildu egiten duen. Gaur egitura horiek ezagutzera etorri gara, egitura zoragarriak, egitura funtzionalak dira, eta ingeniaritzako ezagutza aplikatua dute, naiz eta egileak gizakiak ez izan. Beno, gizakiok ezagutza hori ez baliatzen gara, amaraunak aztertzen ditugu, gero ditugun arazoak konpontzeko, ezta? Zer sailkapen orokor egin genezake modu sinplean amaraunen formaren arabera? Trampa funtzioa duten amaraunez ari bagara, odi formadunak ditugu. Batetik, hainbat erradio ateratzen zaizkien odiak ditugu. Eta bestetik, odiak lurperatuta eta gainean tapa bat dutela armi-arma bertan ezkutatzeko. Baina erradio batzuekin kanporuntz jakiteko zerbait harrapatu duen. Odi formadunetatik inbutu formadunetara. Armi-armak babesteko inbutu bat duten amaraunak gero izara handi bat bezala zabaltzen direnak.
Baditugu baita hamaka formadunak, zubi zintzilikariak inspiratu dituztenak, eta azkenik orbikularrak. Eta beste bat ahaztu zait, forma definitua ez dutenak, nahaste tridimensional bat osatuz. Orbikularrak guztiok marrazten ditugunak dira, ezta? Hori da, ohiko espiral vertikala, hori da orbikularra. Oso sinplea dirudi, baina ingeniaritza pila bat dute. Hala da, hori da gehien ikertu dena, eraikitzeko hainbat zeta-ari mota erabiltzen dituzte. Ezberdinak daude, hainbat funtziotarako. Hemen dago zeta estrukturala, ukitzean ez du itxasten. Hemen ere erradioren bat egongo da. Eta gero, atzari itxasita geratzen den zeta ere badago. Nabarmena. Batzuk euskarri gisa erabiltzen dira, amaraunari erresistentzia emateko eta ez kolapsatzeko, eta besteak intsektuak harrapatzeko dira. Armi-arma batzuek, adibidez, hau edo bearekin ikusi duguna, 9 zeta mota sortzeko gai dira. Arantzadin oso ondo ezagutzen dituzue, armi-armak, ezta ikusten dudanez. Bai, beno, zerbait badakigu. Eta ezagutza hori zabaltzea gustatzen zaizue. Bai, hori da, normalean armi-arma bat marrazteko eskatzen badizut, espezie bakar bat egingo duzu. Baina hemen 400 armi-arma espezie ditugu, eta kopurua gora doa. Zelai bat ikusten dugunean ez dugu imaginatzen hainbeste armi-arma egon daitezkenik, ezta? Horrek ere, jakin mina pizten dizu, gehiago jakiteko gogoa. Armi-armak eta amaraunak ezagutzea, ezagutza hori zabaltzea, eta areagotzea da, Eskarali Mania proiektuaren helburua. Hori da, aho korapilo txiki bat da. Iaz ezagutu genuen, ezta? Bai, proiektuaren izena hitz joko bat da. Kakalardoak, armi-armak, burruntziak eta tximeletak. Armi-armak dira proiektuko bloke nagusietako bat. Eta beno, ikastaroen bidez eta izango ditugun jardueren bidez, laginketa teknikak erabiliz, armi-armak hartu ahal izango ditugu. Eta zeintzuk diren ikusi ere. Alegia, intsektu batekin dituen desberdintasunak ikusi. Askotan intsektu esaten zaio eta ez da intsektua. Beraz, jakin ahal izango dugu zer desberdintasun dituen, zergatik ez den intsektua adibidez. Biodibertsitatea fundazioaren laguntza du proiektuak. Armi-armak evoluzionatuz joan dira azken 350 milioi urte hauetan. Eta gizakiok, Albertok eta Beak egiten duten bezalako lanei esker, urteak daramatzagu animalia horiek oso gertutik ikasten. Zer ikasi dugu gizakiok 300 milioi urteko bilakaera horretatik, zer da kopiatu duguna? Asko begiratzen diegu aplikazioak bilatzeko. Arkitekturan adibidez, egiturak nola sortzen diren ikusteko, erresistentzia nola jartzen den eta pisuari nola eusten dion ikusteko. Proteina bat denez, ikusi da baita biobateragarria dela eta ez alergenoa. Beraz, medikuntzan erabiltzen da inplanteak egiteko, biomaterial gisa josturak egiteko, beste material batzuek bete ezin dituzten funtzioak dituzte. Eta gero, balen kontrako txalekoak eta bere propietateak ikertzen ari dira ikusteko ea arropa ere egin daiteken. Ikusten dugunez, armi-armak bio-inspiratzaileak dira. Inspirazio iturri izan dira asmakizun ugaritan, ala nola, zubien arkitektura, medikuntzarako, josturak, eskalatzaileen segurtasun soka eta abar. Ibilaldia amaitu aurretik beste armi-arma bat ikusiko dugu. Beak armi-arma bat aurkitu du hemen. Bai, Pisaura mirabilis edo armi-arma inudea da. Bere arrautzak gainean ditu, arrautzak garraiatzen ditu. Bai, arrautzak garraiatzen dituen eme bat da, baina prest utzi du haurtzaindegiko oihala. Haurtzaindegiko oihala, adi kontzeptuari. Bai, ez da izatzeko amaraun bat. Kumeak jaiotzen direnerako oihal bat da. Hor ondo babestuta daude eta amak zainduko ditu. Hemen bukatzen da gaurko ibilaldia eta bagoaz armi-armen mundu zabalari buruz gehiago dakigula. Posible da armi-arma sareak erabiltzea zauriak josteko ari gisa? Oraingoz ez, baina badira galdera horri erantzun nahi dioten proiektu zientifikoak. Izan ere, amaraunen materiala oso gogorra da eta aldi berean malgua. Biobateragarria eta biodegradagarria da gainera.
Helburua ez da noski armi-armak jartzea guretzako sareak fabrikatzen. Material horren ezaugarriak aztertzea eta ezaugarri horiek imitatzen dituzten material berriak sortzea da ideia. Hitz batean, biomimetika, gizakion arazoei konponbidea emateko naturan inspiratzen den zientzia. Eta armi-armak ez dira gure inspiratzaile bakarrak. Marrazoen azalaren propietateak imitatzen dituzten bainu-jantziak sortu ditugu. Karduak animalen ilajera nola itxasten diren ikusita, belkroa asmatu genuen eta termitategien egitura kopiatu dugu temperatura eta ventilazio egokia bermatzen duten eraikinak diseinatzeko. Eboluzioari esker naturak milioika urte izan ditu soluzio egokiak aurkitzeko, baliabide aldetik merkeak eta energia gutxi gastatzen dutenak. Gizakiok ez dugu hainbeste denbora, horren ordez adimena dugu. Teknologia garatzeko gai gara eta kopiatzen bikainak. Abiak, inurritegiak, gordelekuak, amaraunak, mota askotako egiturak eraikitzen dituzte izakiek naturan. Ingenieritzako lan bikainak, bakoitzak bere funtzioa duena. Gizakiak ere, forma eta egitura ezberdinak altxatu izan ditu mendetan zehar. Bide horretan, aterpeutxa izatetik, benetako ingenieritza lanak izatera pasadira bere obrak. Gero eta handiagoak, eta gero eta altuagoak. Erdi Aroan hasi zen lasterketa hori katedral gotikoekin. Bazegon aritmetika, matematika, geometria, eta hortan oinarrituta egiten zituzten gangak eta barrez. Oso eredu polita da katedralana ikusteko kasi 100 urtetan nola planteatzen den lehenengo katedral gotikotikan, nola saiatzen dira pixkanaka, handiagoak egiten, nabeak, zabalagoak eta gero altuagoak. Baina lan maisuek zituzten baliabideek eta jakintzak mugatzen zuten eraikuntza, eta proba errorean oinarritzen ziren. Momentu batean iristen da sistema horrek muga bat daukala, eta kasu batzutan bertan bera erortzearekin edo ikusita ez zula funtzionatzen. Horren adibidea da Beauvaiko katedrala. 2 aldiz jausi zen zutabeak aulak zirelako eta tarte handiegia zegoelako beraien artean. Egitura ikusgarriak eraikitzeko bide horretan, Errenazimenduan klasikoak hartu zituzten eredutzat, eta egitura zailena kopiatzen saiatu ziren. Kupula, naiz eta oinarrizko kalkuluak besterik ez izan eskura. Eredu nagusia, 2. mendean eraikitako Agriparen panteoia zen. Erromatarrak oso ondo zekiten eraikitzen, eta erromatarrek erabiltzen zuten material bat oso egokia eta oso ondo erabiltzen zutela, eta zan hormigoia, erromatarren hormigoia edo hormigoi puzolanikoa, eta horrekin egina dago. Eta horrekin egina dago, erabiltzen da harria, erabiltzen dute adreilua, eta hormigoi puzolanikoa, eta bere ebaketan baita ere sekzioa pixkanaka arintzen juten dira, gero eta karga gutxiago ekitzeko kupula. Amairu mende beranduago, Florentzian Santa Maria di Fiore katedralaren kupula eraiki zen. Munduko kupularik handiena. 45,5 metroko diametroa du, baina bere oinarria ez da zirkulu bat, oktogono bat baizik. Kupulak 2 kasko ditu, bata barrukoa eta bestea kanpokoa, elkarrekin lotuak pisua banatzeko. Florentziako kupulak inspiratu zuen Miguel Angel Vatikanoko San Pedrokoa eraikitzeko, baina azken honek arazoak eman ditu. Kupula oinarritzen da arkuan,
eta arkuak bere portaera bat dauka, ez? Konpresiopean lan egitea, baina kargan sartzeakoan bere haustura marrak edo ditu, ez? Puntu batzutan konpresio daukala eta beste batzutan trakzioan. Esango genuke egitura zailena da arku hori 360 gradu ardatzean egiten balin baitugu kupula sortzen dela. Kasu horretan ez da bakarrik arkua nola lan egiten duen, baita ere da bere inguruan nola lan egiten duen. Eta horrek ez daka bakarrik paraleloak, ez? Tentsioak paralelotan, meridianotan baita ere tentsioak sortzen ditu. Euskal Herrian ere badago kupula eredurik, Loiolako santutegikoa esaterako. Eta Vatikanokoak bezala, pitzadurak ditu. Konponbidea jasaten dituen konpresio eta trakzio indarrei eustea izan da. Egitura kableekin lotu dute, trinko mantentzeko. Hamazazpigarren mendean iraultza heldu zen arkitekturara. Grabitatearen legeaz gain, matematika kalkuluak, materialen erresistentziaren ezaugarriak eta zoruaren ezaugarriak lehenesten hasi ziren eraikin bat proiektatzerakoan. Ustut garapena handia eman zela egitura materialen ezagutzan. Densidadeak alde batetik bai, erresistentziak ere bai, elastizitatea, bestetik garapena handia ematen da egituren kalkuluan. Kalkulu analitikoa eta zenbakietan oinarrituriko kalkulua. Hirugarren faktorea, zoruaren ezagutza. Nolako geruzatan dagoen antolatua, tokian tokiko, zoru hori geruza bakoitzari, zenolako ezaugarrik dagozkion, bere resistentzia noski, maila freatikoa edo uraren presentzia zenbatekoa den. Ordura arte eraikinetan kanpoko egiturak barnekoa eusten laguntzen zuen. Bien arteko lotura hori askatu egiten da, eta egitura kontzepzioa aldatu egiten da. Baita materialen erabilera ere. Nola, ja ez gauden, ez diran egongo kanpo azalaren egitura ardura horren baitan, honek bidea ematen du, aizu, barneko egiturari askoz ere luzeago egiteko, ze azken finean, itxitura izango da, solairu erantzi egiten diogun bigarren mailako azal bat. Horrek ematen du bidea, itxitura horietan azaltzeko ordura arte azaldu ezin zuten material batzuk, esate baterako, itxitura harin batzuk, ez harri blokez egindako, baizik eta harria plakatuz egindako itxiturak, edota nola ez, goitik berako behirate etengabe horiek, oialormak, edo, bidea ematen du beste material batzuk ekartzea. Solairuz solairu, metroz metro, 828 metrora iritsi da munduko eraikin garaiena, eta 1000 metroko bat egitea da hurrengo erronka. Baina metroak igotze horrek arazo berriak ekarri ditu, eta soluzioak bilatu behar izan dizkiote, esaterako, gainkargari eta haizearen eraginari. Izan daiteke han eta hemen eraikinean txertatzea norabide bietan elementu diagonal sorta bat, txarrantzak esaten dioguna, eta nun eta eraikin hori sendotzeko. Nun haizearen eraginez, flexio momentuak handien izango diren puntuetan. Batez ere, eraikin hori tenkatua dagoen puntuan, hau da, beko partean. Bigarren estrategia izan liteke ez egitura bera zurruntzea, baizik eta eraikinaren gailurrean, haizearen bultzadari aurre egiten lagunduko duen sistema bat ezartzea. Esate baterako, ezartzea azken solairuetan, zama handi bat. Horren adibide bat, Taipei 101 etxe horratzean aurkitzen dugu. Oinarri zabal eta sakon batek egonkortasuna ematen dio eraikinari. Kanpo diseinuko ertzek, haizearen eragina gutxitzen dute 132, eta goiko aldean, pendulu erraldoi bat du, haizearen norabidearen kontra mugitzen dena, eraikina mugitzea eragozteko. Igogailuena da oraindik konpontzeke dagoen arazoa. Lehenbiziko eraikin luze haietan gertazitekeen
igogailuen irismena ez bat etortzea barneko solairuekin, eta hain zuzen ere bere azken solairuetan koska bat egotea igogailuaren zoruaren eta kanpoko zoruaren artean, izan ere igogailuaren egiturak bazun portaera bat, kableek bazuten fluentzia bat, eta hor ematen zen alde bat egitura baten eta igogailu kutsaren egituraren artean. 600 metrotik gorako kableak pisuegiak dira dibidieta batek mugi ditzan. Beraz, hortik gorako eraikinetan, igogailu batetik bestera pasa behar izaten da. Adibidez, Dubaiko Burj Khalifa etxe horratzean, momentuz munduko eraikin altuenean, 504 metrora iristen dira igogailuak. Goraka jarraitzeko, bigarren igogailu bat hartu behar da. Haizearen eragina, igogailuen mugak, aireztapena, klimatizazioa, konponduta edo konponbidean dauden arazoak dira. Etorkizunari begira, beste batzuk izango dira arkitekturaren erronkak. Jasangarritasuna, humanizazioa, naturari hurbiltzea, teknologiak generalizatzea, eta dena gain populazioari erantzuna emanez eta pertsonen ongizatearen helburuarekin. Politiko deitzen zien. Eta gaur egun, zientzialariek aurkikuntza berri